Bermeon bere jaioterrian Izaskun Bilbaok agindu du Europako arrantza politiken erreformak ematen dituen aukera guztiak aprobetxatuko dituela. Gure errealitateari ondo jatortzon arrantza artesanalaren definizio bat behar dugu. Kuota, transparenteak eta objektiboak. Eta desblokeatzea, adibidez, bokartaren plangintza hori. Izaskun Bilbaok esan du PP eta PSOE ez direla arduratu gai horietaz, eta aurrerantzean ere ez direla arduratuko. Horrez gainera, abstentzio altua nahi izatea aurpegiratu die. Horregatik, bozkatzeko deia egin du. Itxaso Atutxa Bizkaiko Jeltzalen presidenteak Izaskun Bilbaoren lana goraipatu du. Berari esker etorri da aste honetan ALDE koalizioaren Europar batzorderako hautagaia Euskadira Atutxaren esanetan. Eta horreri esker gero etorri dira ona. Ez dira joaten beste leku batzutara, Berjostaf etorri izan eta etorri izan Euskadira. Gugaz hitz egiten eta gure proposamenak Euskadin bai, baina Europan ere baliogarriak dirala aipatzera. Kalez-kale ibili da Eider Gardiazabal hautagaia Portugaleten. Herritarrei euren eguneroko bizitzan Europa zein garrantzizkoa izan daiteken azaltzeko. Eta ongizate estatuaren aipamena egin du. La gente que vivía en la margen derecha tenía 10 años de esperanza de vida más. Hezkuntzari eta osasun zerbitzuei esker, itsasadarraren aldebien artean zeuden hain bizimaila ezberdinak parekatu egin zirela gogoratu du. Y eso, aunque parezca increíble, también tiene que ver mucho con Europa. Baina azken 5 urteetan eskuinak eredu hori arriskuan jarri duela esan du Gardiazabalek. Gehiago babestu dituela bankuak pertsonak baino. PPek jendea ahaztu eta aberats handien ardura hartu duela esan du. Eta ongizate estatua berreskuratzea dagokiela orain sozialistei. Y ese estado de bienestar de los ciudadanos es lo que queremos defender los socialistas europeos y los socialistas vascos. Lan hori ezin izango dutela indarri gabe egin gaineratu du. Eta Europan talde indartsua osatzeko eskatu die botua Portugaleteko biztanleei. Alderdi Popularrak azpimarratu du Europak onura ekonomikoak eta politikoak ekarri dizkiola Euskal Autonomia Erkidegoari. Euskadiko Popularren idazkariak esan du azken urte hauetan erkidegoak 4.000 milioi euro jaso dituela Europatik. Horregatik Popularrak batasunean eroso daudela dio Nerea Llanosek. Aldiz Eusko Alderdi Jeltzaleak Europaren kontrako mezua duela salatu du. Opor fiskalen isunaren errua ez duela Europak erantzun dio Llanosek Urkulluri. La culpa la tienen las trampas y la nefasta gestión que ha llevado a cabo el Partido Nacionalista Vasco. Zoen hautagaiak gazteei botoa ematera joateko eskatu die. Gazteok gara Europako benetako lobia. Horregatik, botoa eman behar dugu. Josu Juaristi hautagaiak gaur zestoan argi utzi ditu zeintzuk diren euren lehentasunak Europan. Herri honen langile eta herri sektoren eskubideak bermatu eta garantizatuko baldin badira, gure burujabetasunetik etorriko da. Hori da guk hartzen dugun konpromisoa. Gure herriaren sektore ekonomiko langile eta herri sektoreen borroka Europako Parlamentura ere eramango dugula. Jon Basurko labeko kidea Urola Bailaran bizi den krisiaz mintzatu da eta botoa eskatu du Juaristirentzat. Hemen gaudenok argi daukago zein den gure aukera. Eta gure aukera EH Bildu da. Langileak Josu Juaristi Bruselara eramango dugu. Tortilla pintxoak eskainiz aldarrikatu dute ezkeran hitza iratzarri koalizioko kideek Europako egoera sozioekonomikoari buelta eman behar zaiola. Krisiari bidezko irteera ematea posiblea da tortillari buelta ematea. Horretarako ezinbestekoa da Europa mailan aldaketa gauzatzea, eta guk hemen Euskadin ordezkatzen dugun ezkerreko aukera da horren bermea. Hauteskundeetan parte hartzeko deialdia egin du UPyDek Bilbon. Para que los ciudadanos voten contra la corrupción. Ustelkeriaren aurkako boza emateko aurreneko aukera dela esan du Rosa Diezek eta gogorarazi du Transparentzia Internazionala erakundearen arabera UPyD dela zentzu honetan alderdi garbiena. Alderdi animalistak zezenketetan urteko 600 milioi gastatzea eta 20.000 txakur eta katu abandonatzea salatzen du. Pakmak murrizketak eta bankuen erreskatea leporatzen dizkie politikari eta enpresariei beraiek izan ari diren bitartean. Falta de respeto por los animales, por una sociedad que se encuentra en una situación crítica y ellos se juntan para irse de caza a matar.